tarteka etortzen gara, ezkerraldera. Ni desente etorri izan naiz. Urte guzti hauetan, behin baino gehiagotan etorri izan naiz, adibidez Santurtzin urte askotan kantatu dut urtero, edo Barakaldon ere behin baino gehiagotan izan naiz, eta Trapagaran ere bai, eta, bueno, beti gehiago gutxiago etorri izan gara, eta hemen ikusten dena da badagoela ja bertsozaleko bat, ezta? Segurazki urtetan egindako lanaren ondorioz, eta bada inguru referentzial bat guretzat neurri batean, ezta? Txapelketa hona ekartzea ere, askotan bek esaten da, eta bek Bilbo, eta baina bek Barakaldon dago, eta nire ustez horrek badu bere balioa. Orain dela 20 urte, kasikan profanazioa bezala hartuko litzateke txapelketa Gipuzkoatik edo Donostiatik atera eta honea ekartzea, ezta. Izan ere, aurrekoan ere bagen euskan gure bildurrak eta aurre iritziak ere bai, hona txapelketa ekarrita ze pasako otezan bertsozaleak etorriko ote dira Barakaldon, ezta. Eta ikusi dugu, inoiz baino arrakasta handiagoa izan duela. Eta badakit aurreko finalean ere inguruko jende desente etorri zela, eta asko lehenengo aldiz. Beraz, nik uste dut eragin positiboa duela txapelketa finala hemen izateak. Eta, bai noski oso ondo legoke inguruko jendea, ezkerraldeko jendea etorriko balitz finalera eta bere hizkuntzan gozatzeko eta egun batean bederen protagonista izateko aukera hortaz gozatzea.